Ugao Miraballes bere sorreratik bertatik igarobide garrantzitsua izan da Bilbao eta Gaztela arteko merkataritza ibilbideetan. Posizio horri esker, udalerriak garrantzi handia izan zuen bere lehen urteetan, errege bidean zuen kokapen eta zerbitzuei esker. Horrek, eztabaida gogorrak eragin zizkion Bilbo hiriarekin. Gaur egun, pribilegio egoera hori indarrean dago udalerria Bizkaiko hiriburuarekin lotzen duten lurreko konexio zerbitzuei esker tren zerbitzua nabarmenduz. Geltokia, 1863ko martxoaren lehenean zabaldu zen Bilbo Urduña tartean irekiarekin batera. Horrek, gero eta indartsuagoa zen metalaren sektorearekin batera, udalerriaren hazkundeari lagundu zion 19. mendearen amaieran. Kasu horretan, aipatzekoa da Talleres de Miraballes edo fabrika zahar lantegia ere trenbideak erabiltzen baitzituen merkantzia garraiatzeko. Lotura eta komunikazio horiek mozteko helburuarekin, udalerriak frankisten bonbardaketak jasan zituen Espainiako Gerra Zibilean. Gaur egungo geltokia, bertoko arkitekturaren erakusgarri dugu. Oinarri angelu zuzena eta 2 altuera dituen eraikuntza da, harriz egina eta 2 isurkiko teilatu zabalarekin. Trenbide zubi ikusgarria garai berekoa dena, Bizkaiko garrantzitsueneretakikoa dugu eta erronka izugarria suposatu zuen bere garaian. 110 metroko luzera eta 11 metroko altuera ditu punturik garaienean eta arkitektura eta estetika harribitxi bilakatu da. Bizkaiko hiriburuarekiko konexioa hori gaur egun udalerriko aktibo garrantzitsuenetako bat da oraindik ere.